Funtzionen deribatua egiteko zatiketaren formula aplikatu behar dugu. Izendatzailea berbi egingo dugu, eta orduan izendatzailea berbi egiterakoan errokarratua desagertu egiten da. Orduan, erro hau fuera. Eta gero, zenbakitzailean izango dugu goikoaren deribatua, eta goikoaren deribatua egiteko hemen hutsune bat utzi dut, bider bekoa. Ken goikoa bider bekoaren deribatua. Eta hemen ere hutsune bat utzi dut bekoaren deribatua egiteko. Bagoaz, sinuaren deribatua egitera. Sinuaren deribatua izango litzateke kosinu, orduan jarriko dugu kosinu x berbi gehi bat, bider barrukoaren deribatua. Bider x berbi gehi baten deribatua, beraz, bider 2x. Eta oraingoaz, erro batken x berbiren deribatua egitera. Hau deribatzeko, egokiena da lehenengo berreketa forman jartzea. Eta orain berreketa bat izango balitz deribatu. Katearen erregelarekin, ezta? Orduan izango litzateke. Bat, zati bi bider, batken x berbi ber minus erdia, ze erdiaken bat, oneri bat kentzen badiogu minus erdia ematen du, eta orain bider barrukoaren deribatua dala minus 2x. Orduan jarraituko dugu garatzen. Garapenaren hurrengo pausuan, zer egingo dugu? Lehenengo zati hau ez da aldatuko, parentesiak kenduko ditugu dana biderkatzen dagoelako, baina bigarren parte honetan, begira, hemen daukagu minus 2x eta hemen minus bat hasieran, eta dana biderkatzen dagoenez, minus eta minus hau simplifikatu dezakegu edo, plusean bihurtu daikegu. Orduan jarriko dugu ja, plus eta plus. Gero, beste alde batetik daukagu hemen, bider bi eta hemen zati bi. Orduan, honek ere simplifikatu daitezke biderkatzen daudelako polinomio hauek. Orduan, momentu bat, simplifikatuko ditugu eta ja hurrengo pausuan ez dira gertuko. Eta azkenik, hurrengo pausuan egingo dugun beste gauza bat izango da, hau, positiboan jarriko dugu berretzailea. Zelan, hemen zatiki bat sortzen eta hau zatiki horren izendatzailera pasatzen. Egingo dugu, begira. Orduan, izango litzateke. Izendatzailean, batken x berbi. Eta zenbakitzailean, lehenengo partean, dagoen bezala. Ez da, ez eraldatzen. 2x, bider, erro, batken x berbiren, hori da, errokarratua. Gehi, sinu, x berbi gehi bat, bider, eta orain, lehen esan dugun bezala zatikia sortzen dugu, zatikiaren zenbakitzailean geratuko zaigu bakarrik x hau, ze beste guztia simplifikatu da, x izango genduan, eta izendatzailean izango dugu batken x berbiren errokarratua, batken x berbi bererdia jarri beharrean, erro moduan jarriko dugu, eta orduan batken x berbiren errokarratua izango dugu. Jarraitzen dugu garatzen, jarraitu behar dugu garatzen, ze orain 3 maila ditugu, bat, bi eta 3. Eta 3 mailatan ezin dugu emaitza utzi, orduan maila bat desagertzearen egingo duguna izango da, zenbakitzailea guztia zatiki berdinaren barruan sartuko dugu. Orduan horretarako MKT egin behar da, eta MKT argi dago izan behar dela erro batken x berbi. Ze begira, alde honetako izendatzailea da erro batken x berbi, eta alde honetako izendatzailea izango litzateke bat, ezta? Ze hau dana da zati bat. Orduan, MKTA izan behar da, bai ala bai, batken x berbiren errokarratua. Orduan, egin beharko duguna izango da, lehenengo parteari biderkatuko diogu bider batken x berbiren errokarratua, hau da, hau bider koseno x berbi gehi bat bider 2x bider erro batken x berbi, hemen konturatzen zarete bi elementu hauek bardinak direla, orduan biderkatzerakoan erroa desagertu egingo da, baina jarraitzen dugu gehi sinu x berbi gehi bat bider x. Hori dana zati batken x berbi. Orduan begira, orain zenbakitzailea zatiki berdinaren barruan dagoenez, guztia zenbakitzaile osoa, hau pasatu dezakegu ona bera biderkatzen. Eta gero beste alde batetik esan duguna hemen, honek biak biderkatzen dauden bi elementu hauek berdinak direnez, erroa desagertzen da. Orduan, hurrengo pausuan geratuko litzaiguke. Izendatzailean, erro batken x berbi, bider batken x berbi.
Eta zenbakitzailean izango genduan 2x bider bat ken x ber bi bider koseno x ber bi gehi bat, gehi x bider sinu x ber bi gehi bat. Eta horrela geratuko litzaiguke. Hemen egin dezakezuena da, nahi badozue da, hau, batken x ber bi hau, erroaren barruan sartu, baina, bueno, ez dago horren beharrik bez, bale?